Ez dakit itzuli nahi zen. Itzuli naiz. Baina audioa jarraitzen du entzun gabe. Nik entzuten dut. Ai. Ez dut ulertzen. Hau ondo dago. Kapturatzen ari da. Hemen entzuten dut. Zer nire mai gainean entzuten dut. Arazoa da. Mai gainetik Twitchera ez dijoala. Ze ostra aldatu dut nik. Irtera. A ver. Agian. Izan beharko luke. Hau ere bai? Ez mikrofono ondo dago. Mai gaineko audioa dire bozgora gaiuak. Nahiz eta lehen etxea jartzen dudan, lehen etxea ere bozgora gaiua dira. Ta. Joder. Ireki volumen nahasgailua. Jarraitzen du entzun gabe, ezta? Oain entzuten da? Eta neri ondo entzuten zait. Neri zelan entzuten zait. Musikarekin alderatuta, neri ondo, gaizki, edo nola. Bikoiztua jarraitzen du. Orain, hori kentzen baldin badut. Ondo entzuten da musika, ondo entzuten zait neri, igo beharko nuke musika pixka jaitsiko nuke. Let's go. Orain zelan, neri zelan entzuten zaidan, eta musikarekin alderatuta, gehiegi den, asko, gutxi, ez dakit, hizketan jarraituko dut, ea zelan.
Musika jaitsi dute, ez dakit berriro jaitsi behar dudan. Audio de escritorio, vale. Egiten du. Can you save me, please? Orain bai, vale. Berriro esango dizut, ez da inun zu bezalakorik. Jesus, ordutxo bat, hau konpontzeko, eskerrak hortzinen. Eta bueno, hasiko naiz, joko honekin, berriro ere. Ea zelan moldatzen nahi zen. Ai, beno, denbora desente zuzenekorik egin gabe. Egia esan, denbora desente baita ere, gauza askotara jolastu gabe. Egon naiz pixkat ataskatuta bizitzan. Saiatu naiz, bueno, saiatu naiz gauzatxo bat konpontzen nere zikean. Gauza da, zeo zer baldin badaukat asteburuan adibidez, larun batetan zeo zer jakinda, edukita barkatu. Batzutan ataskatu egiten nintzen, eta ez nintzen gai beste zeo zer egiteko. Osa igual, imaginatu, larun batean, aktuazio bat neukan, eta aktuazio horrek ekiditen zuen, nik, ez dakit, jolasteko gogoak edukitzea. Rollo, denbora igaro behar baldin badut, izan behar du aktuazio horren inguruko zerbait, bai? Edo zer gauza, edo zein konpromezu. Eta horrek ataskatzen ninduen. Bueno, eta oraindik pixkat ataskatzen nago, Berriz hasiko naiz. Ez nuke behar hor. Eta holaxe, ez naiz jolasten egon, ez dakit, demora pasa ibili naiz pixkat, behintzat entrenatzeko eta hola denbora pixkat bai atera detela, baina ez dut fundamentu handirik egin. Kurtso batera ere apuntatu naiz, eta kurtsoaren zati bat egin dut, 125 eta holako zerbait egin dut, baina gehiago ez. Egia da kurtsoa ez dela oso luzea, baina denbora asko daukadala egiteko, eta abuztuan librenago, orduan nire idea da abuztua kurtso hortara dedikatzera. Nik uste denbora emango didala. Ei, bizitza. Eta horrekin nabil oraingoz. Nere konpromeso gehiena ja desagertu dira, bete ditut. Ondo betea gainera, orduan gaitzerdi. Igual ez nintzen gai sikiera inorrekin gelditzeko, Osea, ataskatzen nau, dire gauza batzuk ataskatzen nau ustela guztiz. Oain zalantzan jarri du berriz entzuten zaidan edo ez? Baina oraindik entzuten didazu, ezta? Ok.
Eta holaxe, behintzat berriro pixkat jolasteko GameCubeko emuladorea instalatu nun. International Superstar Soccer eta FIFA 2005era jostatu naiz. Azkeneko lau egun hauetan. Mundial bat, bakoitzarekin. Eta esan dut, bueno, garaia da gure Excelera itzultzeko. Eta sekretupean azken bi egun hauetan, naiz eta konpromesoak eduki dudan, jagane jolasten egun naiz pixkat praktikatzeko. Eta behingoz amaitzeko. Bai, neri ere iruditzen zait Celebrean. Ez da bat ere logikoa eta baina bai da zerbait psikologikoki ataskatzen nahuena. Ai, ama. Bai. Bai. Eta oraindik ez dut guztiz gainetik kendu, Baina tira. Bastante hobeto daramat, pues igual. Larun batean hori edukita, olako zerbait, ez dantza aktuazio bat edukita olako zerbait. Dantza aktuazio bat edukita, ostiralean esan nahi du ensaio dagola. Orduan, horrekin ez. Bino, dantza konpromeso simple bat edukita edo. Ai ama, kakazarra arma hori bat ere gustatzen. Dantza konpromesu errax bat edukita edo, ostiralean ezin dut lagunekin gelditu. Bueno, bai, bino eske kostatzen zait, edo kriston pereza ematen dit, eta oso gaizki hori. Da berdina gertatzen zait, pues, ikasketak edo lako zerbait, ez? Pues hori kurtsoa daukat, eta ez naiz ezer egiten ari, ze edukitut dantza konpromeso pilo bat, eta horrek ataskatu nau. Orduan kostatu zait hartzea denboratxo batzuk kurtsoko 125 hori egiteko. Telekurtsoa da. Orduan dena ordenagailutik egiten dut, dena internet bidez, ez dago konpromeso handirik, kenduta dena amaitzea. Baina bai, burua. Jakeatu beharreko zerbait. Norberak bere burua jakeatu beharreko lana. Epa. Bai, zera horrek jotzen nau? Eta laxe, azken asteburu hauetan ere, pues,
Ba berriro ez, asteburu hontan lagun batentzako eskontza batean dantzatu beharra neukan, edo konpromesu hori hartu nuen, eta behintzat pues, gauza ezberdinak egin ditut. Osea, orain pixat konstientego naiz hor daukadan arazoaz, eta planak egiten jarraitu dut. Ez egiten ari ez da nik ere, baina nik ez dut blokeorik. Bueno. Ni baitarenago pixat oso asko simplifikatu daupa norbait zelan, no? Ongi etorri. Nik pixkat ez dainu, hain nintzaion esaten ez dainuri arazo bat daukadala, bueno, arazo daukad bino, arazoetako badela. Plan bat baldin badut asteko puntoren batean, asteko egun batean, aste osoan zehar ez dut beste planik egiten, ze blokeatu egiten nahu. Konpromesu horrek blokeoa sortzen dit. Ta beno, pues igual, pues hori ez, komentatzen nintzen, igual dantza saioa daukat, eta ezin dut lagunekin gelditu aste hortan. Dantza saioa larun batean, eta aste osoan ezin dut lagunekin gelditu, ze sortzen dit, pues hori blokeo bat sortzen dit. Eta, pues hori, nire burua pixkat jakeatzen dihar dut, ze bestela... ez goaz inora. Eta aste honetan, pues gauza ezberdinak egiten hasi naiz eta, pues hori eskontza batean dantzatu behar nuen, adibidez. Orain bai. Eta ez dudala ezer jolastu orain arte. Kurtso batera puntatu nintzen eta kurtsoan ez dut fundamento ondirik egin ez da ere. Eta hola. Hola daramazkit. Hola daramaz bizitza erdia. Hori kudeatu nahian, bino, hasi naiz, gutxika, pues hori, esaten, bueno, pues plantxo batzuk egingo ditut. More mierda horiek tu. Me imaginatu, ezin lagunekin geratu, sikiera ze sortzen zidan, pues ez dakit, pues gaizki, ez dakit pereza raro bat. Holaxe. Baina tira, pues hori.
Aste honetan, pues, adibidez, instalatu dut esan diot estainuri, instalatu dut Dolphin emulatzailea, jolastu ditut joko, bueno, pixkat gainetikan futbol joko batzuk, nire kabuz, eta jaganera ere itzuli naiz, pixkat praktikatzera, aste honetan, eta esan dut, bueno, ja, bada garaia zuzenekoa egiteko. Eta zuzenekoaz gain, zuzenekoekin zerikusirik ez duten bideo pare bat prestatzen ari naiz. Ze gaizki egiten ari naizen hau. Zeo zer gertatzera itxarotea. Ez dakit hori den kausa, He gone, baina he back. Ez dakit zer esan nahi duzun justo, zer gertatzera itxarote horrekin. Aber hori sortzen zidan, osea horrek pereza edo. Osea, bai, claro, bai. Itxarote horrek sortzen zidan pereza, bai, guztiz. Itxaroten egote horrek, gauzak itxaroten egote horrek pereza modukoa sortzen zidan, eta ez zidan ematen gogorik beste gauza berririk egiteko, edo beste gauzetan sartzeko, edo lako zerbait. Eta pereza ematen ez didana, ekaitza da, kaixo ekaitza, haupa, zelan, zer moduz, aspaldiko, bootstrapping man, entre otras cosas man. Erdi gaixorik, zer duzu ba? Gripe. Ni ere atzo ezkontza batean dantzatzen nun, eguraldi aldatu da pilo bat, egun hauetan, eta eren egun ja eguraldi aldatzen ari zela, kriston buruko mina, oso gaizki nengon, eta atzo junintzen nauseakin, osea, goitika egiteko gogoakin, dantzatzera, ondo dantzatu nun, osea, etzen, baina itzuli nintzenan etxera, kriston buruko mina berriz, mareatua, berriro nauseak, eta initun ez dakit, lau ordu. Sartu nintzen nuera, bazkaldu gabe, behar nuna zen lo egitea, eta 8 arte, arratsaldeko 8 arte lotan, igaro nun. Ez darria igia izango. Pues hori, pereza gutxika ari naiz superatzen, nola baita esateko, eta pues, aste hauetan egin dudana naiz eta konpromesoak eduki, pues, izan da hori, pixkat jolastera itzultzera, jolastera bueltatu, pixkat. Eta bi bideo prestatzen ari naiz, YouTubera igotzeko. Ez dutela zuzenekoekin zer ikusirik, bino espero dut, bueno, behintzat hoietako bat aste honetan amaitzea edo, eta bestea, pues, dakit pare bat aste edo dena delako. Ez daukat presarik, bino bai gustatuko litzeake zerbait irtetea hemendik. De tanta farra, ekaitza.
Inor egon da San Ferminetan non baiten. Niko gorik ez behintzat. Parranda esen egin dut, Hori ere egia da. Hemengo jaiak izan dire. Zitalko San Ferminetan, que peligro Zitalko parrandan. Irrikaz itxaron gaituzu, eskerrik asko norbait. Bueno. This beach. Berriro ere. Hala, fuera. Gordetzen ditut magiak horrentzat, pero bestela ez dut pasatzen inoiz tipa hori. Esa pedorra. Eta holaxe, planning gutxiago, geroz eta nire agenda geroz eta urriagoa da, gauza gehiago kendu ditut nire agendatik, eta hola ez naiz raiatzen hainbeste. Ai. Bueltzat, ja, tu. Agur. Ez dakiz zenbat toke diren, payaso hori. Ikusi oso bezala nahiko desente oroitzen naiz jokoaz, eta hori da, pues, aste honetan dozer eman diogulako. Trickshot hori? Ez dakit. Zer esan behartzen nuen? Oso ondoari nintzela. Bai, aste honetan eman diot, esan nahi du, leheno eman dio dela rato batean. Ze, ba, ez izu iruditzen nere maila, ala. Zer pentsaratzen dizu ez dudala horrela jolasten normalean? Ai, que puto. Eriotza gehiago espero nituen. Bat eduki dut hasieran eta reseteatu dut. Eriotza hundiena izan da, pasaitu dela, igual igaro ditu dela, ez dakit, 30 minuto, eskerrik asko estainu bide batez, soinua konfiguratzen, ez hitzelako entzuten. Bo, neri bai, bino, zen entzuten nere gailuaren soinua. What the heck?
Eta ez, eriotza gehiago ez dugu nahi. Zer bestela noiz hasiko gera, Nintendo 64 eta PlayStation 3ko jokoekin. Nahikoa da, ez? Hainbeste Super Nintendo. Zuzeneko zatirik gorrena zuk ikusi duzu ez daño, bai. Orain, zazpi aldiz eroriko naiz hemen. Ho! Ho! Ba. Ah! Shit. Beraino, tu. Audio konfigurazioak kodea edukiko balu. Ai, ez ginake hemen egongo erregelarena egiten tu. Erori naiz azken saltoan. Gauza gaizki egin daitezke eta gero jagani nago. Venga, txo. Oh! Hora bai. Yuzo dama. Oroitzen hemen ataskatzen nintzenean. Bueno, orain akatuko nago, pero... Tu, lehenengo toke hori de gratis? Venga ya. Ba, kristotan desesperazioa, audioarekin. Zer ez dakitze aldatu dudan audioko zerbait, noski. Eta ez hitzean entuten. Bo, neri bai, bino, etzen nere... esango dut. Etzen nere mai gaina entzuten. Puto. Ai, ama. Hola, bai. Horren gainetik saltatu leike horrela. Ez naiz hau sartzen. Into the Darkness. Hemen gelitu nintzen azkeneko aldian uste dut. Bueno, bi pantaila aurrerago edo, baina tira. Into the Darkness ontan. Horbitzen bazarete, ligatzeko fasen mailak dira, uneak dira.
Into the Darkness da azkena. Uste dut. Politatzeko, Bueno, nire gustan zait. Eta nik esango nuke hemen datorrena nire lehenengo heriotza. Puto. Justuan, Justuan. Ah! Emozionatu naiz. Berri sartu da? Never happened before. Wow, hau niretzat bai. Guazen... Joko aprobatu nuen eta maila hontan utzi. Egia da, aritu zinen eta... Bosgarren mailan, pues bosgarrena azkena. Uste dut. Hemen bai hiltzen izela. Hostia. Bost hiru maila arte jolastu nuen. Pues ondo antzinen, ja. Amaieran. Uf. Uf. Venga, xurao. Jonau.
Uf! Hor bai. Mierda. Kaka zarra, ostra. Ya está, ya ez dut lortzen. Honek denbora dauka. Mierda. Ah. Ya ez dut lortzen. Cago en la leche. Justo azkenean, Qué cagada. Ah, qué cagada. Ia egin dut jokoa bizitza batekin tu. Cago en la leche, Ez que igo behar dut payaso horri jotzera hor gora. Ah, baina gara orain bi toke mierda dauzkat, eta jazta. Ez nuen espero, pasako nuenik orain arte bizitza bakarrarekin. Osa, onera iritsiko nintzen bizitza bakarrarekin, ni de koña.
Oh, ez que ez dakit merezi duen hori hartzeak. Ez, ja, galdu dut. Galdu dut. Batzutan ez dut ondo harrapatzen saltoa. Adibidez hor. Bat, eta huts. Ai, ze pena, ze pena, ze pena. Ez, hori... Ostra, salto bikotzeneko bitxia jo kontra ez nintzen konturatu jolastu arte. Bai, ez duzu itxoin amaier arte saltatzeko. Bueno, hor eskerrak erori nahi zen. Zer da hori? Ah, vale. Está en un circle now. Ay. Venga. No. Ah. Ez dio asko kentzen horrek, Bai, bai, eta ez dut hainbeste magiarik, ez dare, lehen egon naiz oso hurbil. Nik uste espata gehiago kentzen dio, honi, Espata gehiago kentzen dio.
Ah! Hau patazio. Zelan, ondo? Ongi etorri. Nere file handi batera. Ia pasatu du jokua. Mierda. Hor azkeneko saltoa. Karpa edo txosnaupa. Ez hilarrik ez zion kasurik eragin. Kagadon. Kagadon, el orfa. Eta azken bizitza, hostia. Ba, kaka zarratu. Nahi nun pasa jokua game over egin gabe. Eta azkeneko bosak xautu dizkit bizitza guztiak. Iritsi azkeneko bosera bizitza bat ere galdu gabe, tu. Ai... Bai... Eta orain uste dut hasi behar dudala hasieratik dena. Osea, 5. maila hasieratik, uste dut. Bai... Ba, bai, jokua guai dago. Asko gustatu zait. Ordu bat behar dut pasatzeko, eta... Kaka zarra, ez dakar. Super Nintendo Miniak ez dakar jokua. Paris Dakar, ez dakar joku hau. Aparte deskargatu nun. Eta merezi du. Osa, kontraren mailakoa da, kontraren estiloko jokua, inbeste etxai agertzen dira toki guztietatik, ikasi behar duzu pixkat, kontrola oso ona da. Osa, ikasi behar duzu nondik datorren dena, kontrola ona da. Zergatik ez dakar? Paris Dakar.
Batzutan... Daukat informazio joko honen mekanik egingo, baina ez dut honorarik egingo azkeneko etxe aurka. Zein da, ba? Eta nondik lortu zu informazio kritiko hori? Con la leche, Ze min eman didan. Ez pasatu izanak, Zitzean jola bizitza bakarrarena baino nahi nun game over gabe amaitu. A ver. Txen. Etorri dela... Ez daki nor. A ver, nola baneatzen dut payaso hau. Nola baneatzen da? Invincible frame. Itzuli portatzen iframe pilo bat ditu eta arazo berezik ere iframe pilo bat eta min pilo bat. Bueno. Bloquear. Expulsión. Hau da, hilezkortasun frameak. H-frame, hori da. H-frameak. Pantalla da mierda bat, hemen ere hil naiz 7.000 aldiz. Ai... Leave me alone. Shurao. Shura. Are you Shura? Ai, kakazarra gaixin dut. Bueno. Oye.
Ai... Ze gaizki, Mikazuchi. A mano. Tenía la victoria a mano y me la robó. Ostras, es que... Tu magia, Dick, es que es du merezi. Banekin gorrituko zela justo ni saltatzen nuen momentuan. Hau pailargi, kaixo. Ongi etorri. Oi largo. Oi largo de aquí. Mierda, salto puta hori. Hostia. Gustatu zaizu? Baina ez nahikoa pro monstro hau gaientzeko. Mierda, tío. Es que guarda pillo bat. Give me a break. Zinezkoa da. Bueno. Eta Leno jokatuan partidan bazen lehenengo bi buruek ematen zidaten magia. Bai, ez que holaxe da.
Putos. Hostiak eta bi. Ja, norbait egia da dire zurrumurruak. Bideojoko bat egiten ari zarela. Puta. No, hor neukan, eta pikutara junda berriro ere, pikutara, a los picos de Europa. Ostra, bazen garaia, puta, dagoena letxe, kakazarra, zakurraren putza, joku zantar mierda honekin. Sega poto baten antzera, hostia. Klase ematen ari naiz berriro eta zuen kurtsoaz oroitu naiz. JavaScript berriro. Ekaitza. Bai, jagane oso melankoliko. Ai. Bizitza batekin iritsi naizela, Osea, iaia igotzen dut bideoa eta egite izut, nola da? Metal Sluggen bideoaren kontra. Ia, baina katu nau azkeneko bosak, zazpimila aldiz, gertatu zizean berdina, Super Mario Brosen. Super Mario Bros. Game Boyan badago Super Mario Broseko bertsio bat Game Boy Colorrerako, dela Super Mario originala, Nintendo NESekoa. Orokorrean baina JavaScript bede bai noski, txatxi. Eta pasanun osoa behin, eta azkeneko Bowserrak akatu nindun. Zapaldu nindun azkeneko Bowserrak, zalantza sartu zitean momentuan eta kakazarra. Eta pantaia guztia pasatuta, Warp Zone egin gabe eta ezerrez. Bata bestean atzetik, 8 munduak, eta azken Bowserrak akatu nindun. Eta honetan, puto berdina dio gertatu zail. Dena den bai pasatu nahiko nukeela game over egin gabe. Ze honek ditu kontinu infinitoa, pixat kontra bezala, ez? Game over egin gabe, kontran lortu daitezke... Kontran lortu daitezke zerak. Zaila, bueno, bai, zaila da lehenengo aldiz pasatzea, bino gero badakizunean non dauden gauzak, non dauden pertsonaia, non dauden eriotza, non dauden txaiak eta bar, ez da hain zaila, egia esan, bueno, bai, zaila da, minutira. JavaScript zailagoa da, zer nahi duzu esatea. A ber. Txunbixkat. Oazen, badaki zertara eskerrik asko, norbait. Gaur egungo umeen jokuak oso erreixak dira. Bueno, bai. Gaur egungo joku askok eskutik hartzen zaituzte. Baina, bueno, hementxe ditugu Ilargi eta Tasio, pasa dutela zera. Bueno, batek pasa dula Sekiro, eta hori ez omen da oso erresa. Eta joko garaikidea da. A ber, non daukat nik, gure Excel fantastikoa. Super Mario World bukatu ezin da. Emaidazu amaitzen du Super Mario World esku batekin. Super Mario World?
Eta tirau. Ai, ama. A ber, excelencia, ikusten da, ez da? Zit, zit. Pues listo, ez dut kenduko. Ez dut kenduko. Bi ordu. Bi ordu eta 30 ere bai. Ez dut kenduko. Game over egin gabe pasa arte. Eta... Eta beno. Urrengoa zein Terranigma, Secret of Mana edo Earthbound. Hauetako bat, imagino. Gaur egun ume batek ezin du Sekiro pasatu. Ja, ja. Excel Mauler. Holaxe gabiltza. Holaxe gabiltza. Nahikoa da. Nik diot, nahikoa da. Excel honek hil egin behar du. Excel honi eriotza eman behar diogu. Eta, abai, pues, zitalkorenera pasatuko gara, zen ni ez dut jarraituko. Azken gauzatxoa, ea hori, pues, aste hontan berriro jagan egiten dudan, eta gustatuko litzateke prestatu eta dituan bi bideoetako bat behintzat amaitzea, ez dute zuzenekoekin zer ikusirik, binotira. Hola behintzat eduki pixkat sortu euskaraz eta abar. Urrengo jokoa zein izango da? Ez dakit, eta jola. Zuek esan. Eta besterik gabe, no guardar. Zeratia gazteleraz. Zitalkonenera pasako zaituzet. Zitalko nola da? Zitalko? Zitalko eta listo. Bueno, igual egin dezaket hemendik erraixago. Ez da zitalko 69 edo horrelako mierdaren bat, ez? Raid zitalko. Holaxe, oroitu, oldarraldia, mesedez. Oldarraldirik gabe, ez goaz inora. Así que, oldarraldia, caps lock, eman, caps lock, denek, oraintxe bertan. Eta guazen zitalko renera. Txumiskat, ni ere jo nahi nuke eta bere gana zitalker. Zitalker. Bost, lau, iru, bi, bat, urren arte. Aio, zain duzuek ere bai, txau txau, eskerrik asko pasatzeatik.